Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Irati Jimenez izango dugu Monzon Ganuza Euskal Utopikoei sariari buruz hitz egiteko, eta ondoren Jon Mayordomo izango dugu Bizai taldetik, haien proiektuari buruz hitz egiteko eta martxoaren 28an emango duten kontzertuaren berri emateko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1622an, santu izendatu zituzten Francisco Xabierkoa eta Ignacio Loyolakoa, Gregorio Amabosgarren aita santuaren eskutik. Nafarroaren konkistan etxaiak izan ziren. Franciscoren familia Nafar errege-erreginen alde lerratu zen, eta Ignacio gaztelarrekin borrokatu zen, eta Iruñeko setioan zauritu zuten. Egun, Nafarroako patroia lehena eta Gipuzkoa eta Bizkaikoa bigarrena Jesusen lagundia eratu zuten Parisen 1534ean. 1930ko egun berean, Gatzaren martxa abiatu zuten Indian, Mahatma Gandhi buru zela. Ia 300 kilometro egin ostean, apirilaren 6an amaitu zen. Desobedientzia zibil ariketa erraldoia izan zen, eta milaka indiarrek hartu zuten parte. Gatzaren monopolioa Britaniarrei bermatzen zien legearen aurka egitea zen lehen helburua. Eta Gandik denen aurrean itsasoko ura lurrunduz gatza produzitu zuenean legea hautsi eta desobedientzia zibil masiboa eragin zuen. Gatzaren monopolioa Britaniarrei bermatzen zien legearen aurka egitea zen lehen helburua. Eta Gandik denen aurrean itsasoko ura lurrunduz gatza produzitu zuenean legea hautsi eta desobedientzia zibil masiboa eragin zuen. Milioika indiar hasi baitzen gauza bera egiten. Britaniarrek 60.000 lagun atxilotu zituzten martxan zehar. Protesta garrantzitsua izan zen herrialdearen independentziaren bidean. Hainbat urteren ondoren, 1947ko martxoaren 12an, Ameriketako Estatu Batuetako presidente Trumanek bere doktrina iragarri zuen, komunismoari guda, mundu osoan. Doktrina horren bidez, eredu kapitalista mehatxupean ikusten zuen herrialdeetan ezkertiarrei aurre egiteko laguntza militar eta ekonomikoa eskaini zuen. Hasteko, Greziako Gerra Zibilean komunistek egindako aurrerakada geldiarazteko eta Turkia Sobietar Batasunaren aurka laguntzeko basen militarrak ezarri zituzten bi herrialdeetan. Hurrengo hamarkadetan, doktrina hau Latinoamerikara edo Asiara ere zabaldu zuten. Eta ezkerrari aurre egiteko politika horren ondorioz, milioika pertsona hil zituzten mundu osoan eskuineko erregimen militarrak inposatuta. Azkenik, 1986ko martxoaren 12an, Natori ezezko borobila hego Euskal Herrian. Ezezkoa bozkatu zuen 40,9%, baiezkoa 21,5% eta 24,9%ko abstentzioa izan zen. Emaitza bototan. Ez, 828.721. Bai, 434.553. Abstentzioa, 706.311. Zuriak, 43.450. Eta nuluak, 12.382. Ezezkoak irabazi zuen Katalunian eta Kanariar uharteetan ere. Kanpaina izugarri baten une gorena izan zen erreferenduma irabaztea. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Martxoaren 12an, ostegunean, Unibertsitate Antzerkiaren 28. amabostaldia baita ere, Mutis por el Fororen El Ángel de la Musikaren moldaketa, arratsaldeko 7 Iturramako zibiboxean. Azkenik, larun batean, familia ikuskizun musikala egongo da Iturramako zibiboxean. Goizeko 12:00 gazteleraz eta arratsaldeko 6 euskaraz. Soinuak haizeanen eskutik, emozioetan zehar bidaiatzeko kontzertu txundigarria izeneko ikuskizuna. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Gerrak petroleoaren prezioa igotzen ditu, eta gasoleoa 2 eurotik gorakoa da orain. Lehenengo puntuan, Moncloak krisia arintzeko laguntza plan handinai bat egindu du, baina momentuz ez da zehaztu. Bigarren puntuan,
nazioarteko energia agentziak 100 milioi petrolio upel askatuko ditu prezioa jeisteko. 3. puntuan, Trumpek gerra irabazitzat jo du, eta Israelek berriz mugagabe jarraituko duela dio. 4. puntua, Iranek uda honetan Ameriketako Estatu Batuek, Kanadak eta Mexiko antolatuko duten munduko kopa utzi du. Argazki nagusian, Goiko Ilaran ezkerretik eskuinera, Santiago Lesmes, Andrea Lusarreta, Xavier Martínez eta Maite Ruiz de Larramendi. Beko lerroan, Mikel Armendariz, Ana Ibarra, Joseba Siron eta Maider Beloki. Diario de Noticiasek antolatutako Iria Foroan, atzo MCPko Salesa eraikinean. Honen titularrean, Iruñak bere partida handia jokatzen du. Euskal pilotarako munduko hiriburu bihurtzea, kultura, turismoa eta gazte talentua sustatzeko erronka. Behean, emakumeek osatzen dute botere judizialaren 75% Nafarroan, herrialdean emakumezko epaile gehien dituen eskualdean. Eskuineko berrietan, Koldo Garziak, UPN, PP eta Voxekin iraganean izandako kontaktuak gogoratzen ditu. Jarraian, eskuina ez da terrorismoaren biktimen aldeko ekitaldira joango berriro ere. Ondoren, Iruñean hegazkin txartelen salmentan gutxienez 11 iruzurrengatik atxilotu dituzte. Azkenik, TSJNek ezgaitasun osoa eman dio 57 urteko iturgin bati. Diario de Navarra egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Azken 8 urteetan, 830 autonomo galdu izanak murriztu egin du afiliatuen kopuruan Nafarroan, merkataritza sektorean. Iruñerriko eskualdeak sektoreko enpleguaren 24% hartzen du. Irudi nagusian, Koldo bideokonferentzia bidez agertu zen Soto del Real espetxetik. Honen lerroburua, Koldo Garzia, pazientzia, oraindik asko dago jakiteko. Eskuineko berrietan, terrorismoaren biktimen oroimenaren Europako egunean banaketa politikoa. Azpian, Buztintxuriko bizilagunek okupazioaren aurkako neurriak eskatu dituzte. Ondoren, historiako petrolio erreserba handiena askatu dute, haren prezioa jeisteko. Goiko berrietan, txupinazoa jaurti ahal izateko baldintzak. Bestetik, Zibikanek Elisabet Benavent jaso du. Azkenik, Osasunako zaleen eskaera gutxitu da anoetara joateko. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Ezkiaga munstroa izan zen, eta ekosistemak elikatu egin zuen. Lehenengo puntuan, Patxi Ezkiagak Lasaileko irakasle zela egindako sexu erasoen berri eman dute 26 emakumek. Bigarrenean, Lasaileren jarrera mingarria zaie, erakutsi dietelako ez dutela eragindako kaltea onartu nahi, estali baizik. Argazki nagusian, Kontseiluko zuzendaritzako kideak atzo, Bilbon, Idurre Eskizabel buru dela erdian. Honen titularrean, Euskaltzaleen indarra batuko da Iruñean ekainaren 13an. Kontseiluak Komisiones Obrerasi eskatu dio neurriak hartzeko hizkuntza eskakizunen kontrako helegiteen harira. Beheko berrietan, IEAk 400 milioi upel aterako ditu petroleo erreserbetatik. Inoiz erreserbetatik ateratako kopururik handiena da. Ondoan, garrantzitsua iruditzen zaiela NATOren aurpegi guztiak ikustaraztea, zerrolduen, diote Lucia Etxeberria eta Oiana Barrios, NATOren aurkako manifestazioaren antolatzaileek. Jarraian, Amurrioko Tubos Reunidoseko langileek greba mugagabea egingo dute. Azkenik, Abiakek omen diskoa osatu du, ari tresnak eta lurrontzi batzuetako sentsoreak nahastuz. Goiko berrian, Mikel Landa, Soudal Quickstep taldeko txirrindulariak dio, iazko giroko arantza atera behar duela. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Bingen Zupiria lakuako gobernuko segurtasuna aholkulariak dioenez, baliteke ertzaintzaren barruan ekintza desegokiak egotea. Segurtasun sailburuak naiz irradian argudiatu du, ertzaintzak gehienetan bere lana zuzen egiten duela eta ekintza desegoki batzuk baino ez dituela onartzen, eta, nolanahi ere, gehienetan epaitegietan gertatzen direla.
Argazki nagusian, Hormuzko krisiak IEA petrolio erreserbak masiboki askatu ditu. Nazioarteko energia agentziak 200 milioi petrolio upel askatuko ditu bere larrialdiko erreserbetatik. Ekialde hurbileko gatazkaren eta Hormuzko itsasartearen itxieraren merkatu inpaktua konpentsatzeko, non Irango guardia iraultzaileak atzo hainbat itsasontzi jaurtigaiekin jo baitzituzten. Ezkerreko berrian, eskuin muturra La Moneda jauregira itzuli da. Eskuineko berrietan, goian, De Andresek baieztatu du EAJak PPren atea jo zuela. Azpian, Marcos Martínez, Grisonek, musikari eta showmana denak dio: ezin dituzu ondorioak atera sare sozialetan ikusten duzunetik. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Oian Mendo, zalapartarik gabe egunerokoan egiten den politika horretan sinisten dut. Oian Mendo EH Bilduko parlamentaria da. Garesko alkatea izan zen 2015-2023 urteen artean. Ogibidez, arkeologoa da. Maite du udal politika. 3.000 biztanleko herri batean egunero ikusten duzu lanaren emaitza eta gertutik jarraitzen duzu egoera. Legebiltzarrean energia, ondarea, memoria, kultura eta kirolaren atalean ari da lanean. Bere esanetan, Nafarroako egoera politikoa aurrerakoia eta egonkorra da. Naiz eta esleipen publikoen ikerketa batzordearen inguruko emaitzak ez ditugun ezagutzen oraindik. Eskuineko berrietan, goian, hegoalde bateratu bat. UPNek Espainiar Konstituziotik 4. xedapen iragankorra kentzeko ekimena iragarri berri duenean, Hego Euskal Herriko 4 lurraldeak bateratzeko historian zehar egin diren saiakeren inguruan mintzatu da Oier Santa Maria historialaria falta zitzaiguna sekzioaren atal berrian. Behan, Iruñerrian saltsa badagoela erakutsiko du Euskaraz bizi egunak larunbatean. Euskal Herrian euskarazek antolatu duen egunak, 12 NATOren aurkako manifestaldiarekin bat eginez ekingo dio egunari. Gainerakoan, trikipoteoa, bazkari herrikoia, musika emanaldiak, triviala eta sorpresa ugari egongo direla iragarri dute. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eu-en. Kaixo, ongi etorri gurera irati, zer moduz? Kaixo, eskerrik asko, oso pozik hemen zuekin egoteagatik egia esan, asko eskertzen dizu da gonbidapena. Plazer bat, etorri zena. Gaurkoan, etorri zera Monzon Ganuza sariari buruz jaidera pixka bat. Konta iguzu zer den Monzon Ganuza saria, hobeto azalduko dezulazuk? Monzon Ganuza sariak Telesforo Monzon eta bere hamarkadetan bere bidaide eta emazte izan zen Maria Josefa Ganuzaren izena darama, eta Euskal Utopikoei saria deitzen diogu. Urtero ematen du Olaso Dorrea Fundazioak, Telesforo Monzonen ondarea eta ondare politikoa kudeatzeko obligazioa daukan fundazioak, bere patronatuko presidente izateren hori bitxeo egin didanak, eta Bergarako udalak. Monzon bera Bergarakoa zen, Olaso Dorrea Bergarako udalen ondoan dago, ezagutzen ez duenarentzat, leku zoragarri bat. Eta bizitak gidatuak ere egiten dira, astebururo. Eta orduan, sariak onar aitortu nahi duena da, apur bat, Monzonek berak bere bideide zazen emazterekin batera, eredutu zuten, edo eredugarri egin zuten ibilbide mota bat, ez? Alegia, bizitza osoan zehar, konpromiso politiko bat, herriarekin konpromiso bat, euren jendarte batekin eta beraz humanidadearekin konpromiso bat konstantea eta konsistentea izan duten personak omen du alor guztietakoak eta esparru guztietakoak, Euskal Herriarekin Telesforo Monzon konprometitu izan bezala konprometitu izan direnak, eta beti izan dutenak buruan utopia hori, ez? Utopia ulertuta eguneroko lana bezala,
eta ulertuta askotan akordatzen gara horrekin eta aipatzen dugu, baina ezinbestean. Eduardo Galeano idazleak esaten zuen utopia dela gauza bat bere helburua ez dela iristea, inoiz, baizik eta etengabe mugitzen dela, gu berarekin mugi gaitezen, ez? Eta orduan beti hor dagoen helburu badela, ez dagoela hor lor dezagun, baizik eta ibil gaitezen, ez da? Eta helburu horrekin hori da aitortzen duena sariak, hori da aitortu nahi duena sariak. Uste dugu bideunean goazela, baina hori da aitortu nahi duena sariak. Eta nondik dator saria noiz erabakitzen da edo ze arrazoiengatik erabakitzen da sari hauek emango ditugu? Fundazioak duela esango nuke 6 urte, 2020an hasi zuen Bergarako udalarekin batera. Espiritu honekin esan dudan espirituarekin, ez? Momentu hartan Olaso Dorreak erabaki zuen bere lanari bultzada bat ematea, sortu zen Telesforo Monzon ideien laborategia ere bai, bere guk egiten dugun lanak nolabait bi adar dituelako, bat alen esan dudana ondare patrimoniala esan dezagun, Olaso Dorrea bera, Monzondarren eta Ganuzatarren etxe bizitza markadetan, mendeetan izan dena kudeatzea, eta beste alde batetik bere kapital politikoa. Eta orduan, Telesforo Monzon ideien laborategiak nolabait esan da, obligazio hori dauka edo bete behar hori dauka, ez? Eta orduan, prozesu horretan ni oraindik patronatuko kide ez nintzen, edo sartzar nintzen, prozesu horretan ari zela Olaso Dorrea eta udalarekin batera erabaki zuten bultzada horren parte izan zitekeela sari hau ematea, ez? Eta horrek balioko zuela era berean Olaso Dorrearen lana gizarteratzeko, eta bazela baitaren modu bat egiten ari giren lan hori egiteko, alegia Telesforo Monzonen gure arbaso eta akordatzeko urtero, eta gure arbasoekin daukagun zorra aitortzeko urtero, eta gogoratzeko gure buruari eurak izan ziren bezain handiak direla gure artean bizi diren gizon eta emakume asko, eta izan gaitezkela gutariko edonor, ez? Eta apur bat espiritu horrekin sortu zen, eta egia esateko oso pozik gaude emaitzarekin orain arte. Eta uste dugu jendeak bazeukal horren egarri bat edo, ez? Ze oso ondo hartu du euskal jendarteak sari hau eta lortu du urtero oihartzun bat izatea, eta nik neuk uste dut, eta ez naiz bakarra izango, aitortzen dugunan hori esaten nuena besten gora begiratzen dugunean gu geu ere apur bat goratu egiten garela, ez? Eta gauza polit bat dela esatean norbaiti asko eskertzen dizugu. Hau egin duzun hau, akordatzen gara, eta zorretan sentitzen gara zentzurik noblenean horrekin. Zergatik da garrantzitsua gaur egun horrelako sari bat banatzea, horrelako baloreak defendatzen dituen sari bat izatea? Esango nuke beti, ez da? Horrek beti izan duela garrantzia, Antonio Machadok esaten zuen, tokatu zitzaizkion mundu guztiari bezala oso garaitzarrak bizitzeko. Orduan, geuri ere errazak ez ezkigu tokatu, baina saia da pentsatzen zeberanaldiri tokatu zaizkion errazak, ez? Baina da mundura begiratzen duzula eta ikusten duzula gainbera terrible bat balorena eta gauza askorena, ez? Eta humanidadea bera ataka larri batean, ez? Eta egoera hori alde batetik, ez? Esan dezagun mundu mailan, nazio artean, batzuk behar bada bukatutzat ematen zuten esperimentu fascisten aroa eta berbizitu egin da, eta indartu ere bai, ez, geure artean. Eta hori batetik, eta gero bestetik nik uste dut euskaldunok baditugula ikusten ez ditugun eta ikusten ditugunean, bere sakontasunean ikusten ez ditugun zauri batzuk. Eta baditugula konplejo batzuk, baditugula geure historia ikusita ulertu daitezken geure buruarekin arazo batzuk, ez, autokonfiantzazkoak, eta geure buruaren estimuan eskarela oso, ez gaudela esango nuke oso orekatuta, esan dezagun, ez? Eta izan dugu batzutan, pentsatu izan dugu geure buruari arroak inkluso garela, garenean soilik lotxatiak esango nukenik. Eta gero daukago apur bat antikolonialistek erakutsi digute zapalduaren mentalidadeaz hitz egin dutenean, daukago gure apur bat, ez? Guri buruz zerbait txarra esaten denean pentsatzen dugu egia dela, eta ona denean gezurra dela, edo esageratua gutxienez. Eta horrek erakusten nik uste dut gure autoestima nazionalean zauri bat. Eta sari honek uste dut joan nahi duela ez hori konpontzera, ez hori gehiegi izatea, hori sendatzera, ez da. Baina bide horretan, ez geure buruari gogoratzera zintzotasunez begiratzen badiogu geure historiari,
egin ditugula denetarik, ez? Baina gauza batzuk garrantzi handikoak eta gauza on batzuk. Eta gainera herriak ona dira, esan nahi dut, ez, nik uste dut. Eta herria esatea ona dela eta importantea dela. Eta geure herria maitatuz gainera hori da geure eskola maitasunarena, ez? Eta hortik abiatu gaitezke beste herriak maitatzera. Eta nik uste dut horretan on egiten digutela halako gauek. Asteartean saria eman genuenean, uste dutenok atera ginela, eta urtero pasatzen da, ez? Apur bat gogoak suspertuta, tarimak apur bat zabalduta, eta zuak apur bat biziago, ez? Eta konpainia honean egotea eta gauza honak esatea elkarri, ez da normalen egiten dugun gauza, eta nik uste dut gauza hon badela. Jo, iratea ze diskurtso polita. Etxetik prestatu ekarri duzula dirudi. Sariari buruz, saria emateko 1000 modu de saria fisikoki bera, zuek erabaki dezue forma artistiko batean ematea, urtero gainera ezberdina, zergatik erabaki zenuten alde batetik saria izatea obra artistiko bat, eta beste alde batetik urtero ezberdina, artista ezberdin batek eginda. Ni erabaki prozesu horretan ez nintzen egon, justo jarraian sartu nintzen, baina norbait esan da, sarien bate bat egiten baldin baduzu, egia da, hau ez da sari bat esan edut peka bat, edo orkestaldeak eta batera, eta irabazten duzu diru bat, edo alako zerbait, ez? Eta orduan, baina emango badiozu norbait sari bat, emate hori potenteagoa dela ematen badiozu, zerbait ematen badiozu, ez? Eta nik uste dut behar bada Olaso dorreak bera baita ere inspiratuta, ze dorrea bera fisikoki, arte lanekin beteta dago eta mendeetako historia dauka, 500 urtetik gora daramatza leku berean, ez? Eta orduan denbora eman dio artelan asko biltzeko eta gainera ikusten da hor edertasunari kariñoaz jende bat bizitzela, ez? Eta horren garrantziaz jabetuta zegoena. Eta Telesforo Monzon eta Josefa Ganuzaren argazkia ikusten baituzu ere, ziren estupendo bi, ez? Eta oso persona bi beti euren askuntzako argazki bat dago oso ezaguna, oso guapoa dena biak, ez? Eta oso argazki ederra dena, ez? Eta horrek ere inspiratu egiten gaitu gero edertasuna ikustera askotan, pentsatzen dugun ez dela existitzen, ez? Geure autoestimaren zauriengatik. Eta zentzu horretan artelan bat ematea oso gauza polita zen, eta egin beharrean nolabait esan da batzuk egin daiteke bat eta betiko, ez? Domina bat, estatua bat, alako zerbait, eure baino interesgarria iruditu zitzaigun, jake saria egingo dugun, izan daiteke erabilgarria beste gauzaren baterako, izan daiteke adibidez erabilgarria Euskal Herrian dauden hainbat artista gaztenen lanak ezagutzera emateko, hori polita iruditu zitzaigun, horregatik, eta gainera Telesforo gala honetan esan zen bezala, sari emate honetan oso gazten aldekoa zen, oso. Zan gizon niri ja adin badaukadan ez lotxandia ematen dit ikusten dituenean neure adineko personak esaten gazten kontra edo zer, ez? Eta oso lotxandia ematen dit, ez da, ez pentsatzea, ez dizute gogora ekartzen gauza hauek orain esaten dituzunak, zuri buruz esaten zituzten, zeizkizu igualak iruditzen, eta iruditzen pizka bat, oraindik botererik izan ez duenari erruak botatzeak gauzenak, zure belaunaldiak normalean, nireak, beste askorenak, ez daukanean horren beste arrotzeko motibo. Pizkat itxusia, ez? Eta Telesforo zen justo horren kontrakoa. Gazteak, ez behar ditu. Eta espiritu hori nik uste oso iraultzailea dela, oso behar duela persona batek adinean aurrera doan ez galdu bere gaztetasuna, eta ez gazten kontra hasi, ez? Eta orduan artista gazteen lana aitortzea nik uste du Telesforo Monzoni asko gustatuko litzaiokela. Justo, aipatu behar nizun sariena, gaztei artista, gaztei aukera emateko hori. Uste duzu horrek sor ditzakela zubiak belaunaldien artean? Nik uste du baietz, daukagu gainera joera egiteko justo kontrakoa, ez? Belaunaldien artean hausturak sortzeko etengabe, ez? Eta egiten duguna da, katebegiak hautsi egiten ditugu, ez? Eta Monzonen irudiak ere balio digu 20. mende osoa biltzen duen persona badaiaia, ez? Eta gerra aurreko belaunaldian garrantzi izugarria izan zuena, besteak beste lehenbiziko Eusko Jaurlaritzako sailburu izan zena, eta baina gerra ostean ere, hasieran erbestean, gero ja Euskal Herrian jarraitzen duena bere lan politikoarekin, naiz eta imaginatzea kostatzen den haustura bat izan zen gerra hori, ez? Alde guztietatik eta bizitzen galeratik hasita, ez hori da importanteena. Monzon izan zen esate baterako euskal literatura idatziari jarraikortasuna eman ziona,
Lauaz eta Lizardi belaunaldi guzti hori akabatzen da gerrarekin, Monzon bizirik geratzen da, eta Mexikon dagoela erbestean, inprimatzen du Mexikon euskal literatura idatziaren lehenbiziko liburua gerra ostean, ez? Urrundik deitu ziona. Beraz, euskal literatura Ameriketan berrasten da berriz, ez? Eta beretzat katebegi hori oso importantea zen, ez? Elkarrekin behin eta berriz bildu dugun ezagutza, belaunaldiz belaunaldi, hautsi egiten badu, kate hautsi egiten bada, edo zer eraikitza asko zailagoa da, ez? Eta nik uste lehen esaten nuena, nire adinekok eta adin gehiagokok ez daukagu asko ikasteko gazteen gandik, beste ikusi egin gaituzte, ez? Guk gure ikusten ez dugu modu batera, ez? Eta ispilua jartzen digute, ez dena zertan erosoa izan behar, baina oso importantea dena, ez? Eta alderantziz, ez du, naiz eta gaztetasunean onartuta dagoen, nerabea zarenen esatea zure gurasoak egituten guztiak ezkeden, baina hori onartuta dago, ez? Normala da. Ez da izan da irutzen ordenargarria da heldutasun falta hori beste aldean dagoenean, ez? Baina nik uste elkarrizketa horretan behin eta berriz hausturak eraginda literaturan ere ikusten da, ez? Belaunaldismo moduko bat. Lehengo guztiak ez zuen balio, eta oraingo zentzugabekeri bat da, ez? Eta indar asko pilatu direnak galdu egiten dira. Eta behin eta berriz asko zailagoa izango da erreka bat urez betetzea, behin eta berriz egiten badugu balde haustu, eta gero berriro hasi, ez? Eta nik uste dut elkarrizketa hori oso interesgarria dela, eta alde batetik daukagula guia Telesforo Monzon imaginatzen dugu adin batekin, ez da? Eta aldiz artista gazte hauek hurbiltzea arbasoen gana, eta arbasoak artista gazteen gana, ni elkarrizketa hori oso importante iruditzen. Gizartean ez daukaguna, eta oso importantea, eta oso aberesgarria izaten dena normalean, ez? Ez da interesgarria, behin lagun baten amak esan zu, eta irudizten oso gauza polita inoiz ahaztu ez dudana, 4 seme-alaba ditu, eta esan zigun. Niri etortzen direna nire seme-alabak bakoitza dakar mundu bat etxera, ez? Ja esen etxean bezi. Eta oso interesgarria. Bat, hau da, beste lanbide desberdinak, ez? Oso persona diferenteak, eta zema gustatzen zenean eurek dakarten mundu guzti hori, ez? Hori nik uste dut oso interesgarria dela, eta oso apasionantea izan daitekeela elkarrizketa hori. Aurtengo artista okerez banago Xare Alvarez da. Hori da. Nor da Xare Alvarez? Donostiarra, 1980an jaio zen, beraz oso gaztea berezikin ere ikuspuntutik, eta arte dertan lizentziatua, bereziki eskultura landu duen artista bat, nik zorionez zeneuri ere balio dit saria gauza askotarako, sari honi esker ezagutu dena. Egin du eskultura zoragarri bat, oso misterio handikoa eta oso apasionantea, oso polita. Eta hainbat egonaldi egin izan ditu, leku diferenteetan, erakusketak ere bai, Sant Telmo Museoan bat baino gehiago, Azkuna Zentroan, sari bat baino gehiago jasotakoa da, instituzio diferenteen aldetik, eta berari buruz gure epaimaikideek gehiago hobeto esplikatuko luketez bere lana, baina aurten egin duen eskultura horren adibide bada eta izango da. Da oso lan organikoa, eskulturaren bidez lortzen duena, sentsazio organikoak eta lortzen dituena, ez? Eta oso ikusten duzunean, dirudiena era berean, jakina intelektualki sakona, ez? Baina oso sentikorra era berean, ez? Eskultoren herri bat izan gara, eta metalgintzako langileen herri bat, ez? Eta oso aurten egin duen eskultura zoragarria izan da, eta beraz ez da izango bakarra. Nik orain ezagutu dut, baina ez naiz bere izenarekin ahaztuko. Bera izan da zuen gana gerturatuena proposamenarekin edo zuek juntzerate bere gana? Proposamenak artistek egiten dituzte, eta gero daukagu gu baino gehiago dakiten, ez da zaila, gu baino gehiago dakiten 3 persona ditugu epaimaikide esan dezagun edo tribunal bezala. Bergarako arte elkarteko persona bat, Carlos Galarraga, okerrezpanago izan da urten, Juan Mari Lazkano pintorea eta Mikel Ertxundi arte komisarioa, eurek erabakitzen dute zein izango den obra saritua, 3.500 euro jasotzen ditu urtero sarituak, eta egiten du Monzon Ganuza sariarekin sarituak etxera eraman dezaken eskultura bat, eta urten sarena izan da, eta oso bera ez dut ezagutzen aurrez aurre, baina bere eskulturaren bidez soilik, baina gauza zoragarri bat egin du. Zer ematen dio sariaren espirituari obra honek?
Nik uste dut ematen diola, lotzen ditu Telesforo Monzonen bizitzan, Miguel Castelsek berak asteartearen galan esan zuen bezala, uztartu zituen gauza asko persona berean, ezta? Eta pertsonak handiak direnean izaten dira oso barrutik oso zabalak, ez? Eta gauza eta interes askotakoak. Eta ez da arraroa izaten adibidez ekintzaile politiko handien kasuan adibidez idazle oso handiak egotea, ez? Jose Martí bat, esate baterako, Emiliano Zapata bat, ez? Oradore bikainak benetan, eta idazle zoragarriak, ez? Eta Monzon halako pertsona bat zen, ez? Kantuak idatzi zituen, idazlea izan zen, poesia egin zuen, ekintzaile politikoa izan zen, antolatu zituen 1000 gauza, ez? Egon zen saltza guztietan benetan. Eta, beraz, bi gauza horiek nik uste dut elkarrekin doazela askotan, eta ona dela elkarrekin joatea askotan, ez? Belaunaldien artean esan tekenu bezala katebegi bat edo zubi bat importantea direla, baita ere disiplina diferenteen artean, ez? Ez dira gauza oso feminismoari esker boladan jarri da esatea pertsonala dena politikoa dela, ez? Egia da. Baina horren beste esatearekin igual ez dugu entzuten zer esan nahi dugun. Esan nahi dugu gauzak ez direla, politika ez dela beste gauza guztiek aparte dagoena, ez? Eguneroko gauza bat dela, ez? Eta sukaldean egiten dela poesia bezala. Eta orduan gauza horiek elkarrekin doazenean nik uste dut interesgarriagoa dira eta hobeak direla. Eta orduan artea eta politika adibidez aitortzen digune pertsona bati bere arlo politikoan egin duena adibidez edo sozialean eta aitortzen diogunean artelan batekin bi gauza horiek edertasunaren korronte zabal hori zentzurik zabalenean eta politikaren baita ere zentzurik zabalenean, elkarrekin doazela gogoratzen digu gure buruari, ez? Eta importantea direla biak. Eta baita ere joera daukagu pentsatzearena, behar bada pentsamendua gure pentsamenduarik oso matxista eta oso patriarkala delako, ez? Edertasunak adibidez ez duela garrantzirik. Baina ez dut ustegia denik, eta ez dut usteo pentsamendu hori ona denik, ez? Egin behar dugu en todo caso, edertasuna zeren zabaldu. Gugan ikusteko, ez? Eta ez gugandik urrundu garrantzirik espalu bezala. Nik uste baduela garrantzia. Baduela garrantzia eta osoago egiten gaituela pentsatzeak termino horietan, ez? Eta artea ez da gauza bat gainera soilik pertsona batzuk disfrutatu dezaketena edo ulertu dezaketena inolaz ere. Guztiok merezi dugun zerbait da eta edertasunako eskubidea daukagu. Eta guztiok ulertu dezakeguna, esplikatzen baldin bazaigu, eta gainera ez duguna zertan ulertu behar gustatzeko, ez? Kantuak ere kantatzen ditugu batzutan ez dakigu zer esan nahi duten, ez? Nik amarekin ez dauderi esaten eta askotan bai. Misterio, batzutan gauza batzuk misterio bat daukat eta bolita dira, ez? Bizitzan ere, zema gauza ez ditugu ulertzen, eta edo bizitza bera, ez dakigu exactamente, edo heriotza, edo gauzetan misterio bat dago, eta misterio etortzeak ere egon egiten digu, ez dugu zertan ulertu behar gauza bat, kantatzeko adibidez abesti bat, ez? Nola deskribatuko zenuke aurtengo saria, aurtengo obra? Bada, ikusten baduzu, uin bat bezala egin du sarek, ez? Eta pieza zurrun bat, baina hurbiltzen zaren oihal bat edo dirudiena, eta era berean eskatak bezala dituena, ez? Apur bat distira egiten dutenak, arrain baten azala balitz bezala. Eta orduan oso forma itxura batean simplea dena, ez? Esan diteke baita trapu bat, apur bat bihurtzen dugunean, ez? Sukaldeko eskutrapu bat. Eta baina guzti hori kombinatzen du oso modu ederrean, ez? Justu aurreko gunean ikusi nuenean, ikusten neukan argazkietan soilik, hori komentatu genuen, ez? Denok geunden oso txundituta behar bada, eskultoren herri bat izanik, eskulturak unkitzen gaituelako bereziki euskaldunok, ez? Eta gainera Bergaran, non Eluia Arranaiek laboratorionek berak gogoratzen digun bezala eta Bergarak gogorarazten digun bezala Eluia Arranaiek bianai euskaldunek elementu entaula periodikoetan jarri zuten wolframio, ez? Edo tungstenoa. Eta beraz metalgintzarekin oso eta zientziarekin eta metalen zientziarekin eta materialekin harreman bat berezia duen herri batean, Euskal Herriko horren beste bezala. Forma honek ekartzen zigun gogora hori, ez? Metalak, ez? Gauza gogorra, baina era berean moldatuta zegoena modu batera, adierazten diguna gogorra dena ere era berean
moldatu egin daitekela, ez? Eta zentzu horretan iruditu zitzaidan oso euskalduna ez errazan badaiteke, ez? Oso geurea zan, oso parlantea guta zan eskultura bat, eta gero badakizu artelan bat ederra dela edo nire kasuan behintzat egon zitezkenan ratu luzea, ez? Begira edo... Eta sentian ez dizkizunen gauzak pentsatzeko gogoa ematen dizutenak edo pizten dutenak, ez? Eta alde horretatik, zan, hori dena zeukan, oiala, eskatak, arrainak, metalak, zurruna, biguna, geldi dago, eskultura bada, baina mugimendua daukana, uina, ez? Oso polita, oso gauza polita egin du. Obrak ez dauka izenik. Ez dauka izenik, Horrek zesan nahi du. Ez dakit zer esan nahi duen, galdetuko nioke berari, ez da erraza gauza egizena jartzea egia esan. Nik ez daukat halakoetan esperientziarik, ez eskulturan, ez pinturan, ez bat ere. Eta, baina egia da, eta ez dakit hau bere galdetu beharko litzaioke, baina egia da batzutan liburuekin pasatu izan zait inoiz, ez, edo personajeekin. Ai, ez badiozu, ez bada etortzen izena batzutan, ez da torrela, ez? Eta oso batzutan inorganikoa egiten dela, zerbaitik jartzea izena ez badizu, badakit hau mistikoa dirudela, ez badizu esan, ez? Eta nire inoiz gertatu izan zait, personaje bati izenik ez jartzea, aukera zegoela horretarako, eta beste personaje modu batera deitza direz ez izen ez deitzea, eta listo, ez? Eta ez izen horrekin geratzen gara. Orduan, bestek nola ikusten duten dakigu, eta ez berak da bere bura nola ikusten duen, ez? Baina ez da izan horren beste estrategia literario bat batzutan, bai? Apur bat, bai, esan nahi dut batzutan, ez dut horren bestetan egin. Baizik eta ez dela etorri, beraz, ez dakit ezaion etorri, zer edo estion jarri nahi izan, baina egia da titulurik gabeko obra bat oparitu digula. Horrek bere misteria ditzen, nik uste dut, eskaso honetan. Eta ipatu dituzun ezaugarriak, adibidez urruntasuna eta biguntasuna, eskaten asuntoa, nola interpretatzen dira horiek? Zure kasuan nola interpretatzen dituzu? Zer uste dezu adirazi nahi dutela ezaugarri horiek? Egia esan, artistaren nik uste dut, artistak benetan daukanean sentikortasun bat ez nahiago duela ez digula gauza bat dela esplikatzea prozesua, eta hori artistak egon daitezke igual batzuek gehiago gustatuko zaie, edo errazago izango zaie, beste batzuek zailago, segun, ez? Hor badu arrazoi psikologiko diferenteak, batzutan igual lotxa edo zaiela gustatzen berezik igual prozesua hartzea, edo bai, edo hori. Baina egia da, artista daukanen benetako artistaren zena asko errespetatzen duela bestetasuna, ez? Eta ez duela nahi izaten inori inposatu bere artelanak zer esan nahi duen, ez? Artelanak ez du, gauza bat, berak nondik nola iritsi den horraino, eta beste bada besteok nola interpretatzen dugun edo guretzat zer esan nahi dugun. Eta bi gauza horiek soberanoa dira, ez? Eta elkarrekin existitu daitezke, ez dira zertan gauza berbera izan behar. Eta nik uste dut gainera artistentzat oso importantea dela ez inposatzea hau esan nahi du, ez? Hau esan nahi zenuen behar bada, hori bai, hori ukaezin izan daiteke, baina, egia baldin bada, ukaezina da, baina, bueno, niri hau eragin dit, ez? Eta arte garaikideak askotan hori batzuan ez dugu oso ondo ulertzen, ez? Baina izan du gehiago gaitasun hori, ez? Interpretaziorako zabalagoa izatea eta ustea interpretazioa bestearen esku, ez? Oteizak berak horretan, denean bezala, ez? Oso ondo esplikatzen zituen ambito desberdin horiek eta Buñuel irakurtzen ez zitzaila batere gustatzen. Zure pelikoa zer esan nahi dute, ez? Apurtu egiten duzu misterio de magia. Niri gogora ekartzen zidana zan, kontutan izan da zer dan gure sariak aitortzen duena, ez? Bizitza osoko lan badela. Era berean, ditu bi gaitasun horiek utopiaren esan dudan alen, ez? Da gauza bat, nolabait esan da, ideal bat, ez da, utopia, eta ematen du, esan duguna, ez? Atzeman ezina, imposiblea, horregaitik da utopia, ze beti berdin da ze progreso mailatan gauden, beti egon daiteke beste bat, handia bat horre litzateke guretzat utopia, ez da? Baina eraberean eguneroko lana da. Egunero zelan egiten da, ez? Egunero. Ogetik jaiki, eta orduan lanari egiten dioten persona dira saritu ditugunak. Oso langileak, ez? Eta beraz, bi kualidade horietaz pentsarez zidan, ez? Gero bidean ninduan bitartean etxera, ez? Normalean
gauza kontrajarriak joan daitezkela batera, edo kontrajarriak diruditenak izaten dira gauza beren aspektu diferenteak, ez? Eta kasu honetan direna bezala uina eta zurruntasuna, eta malgutasuna, eta gogortasuna, ez? Eta hori ere bai, ez? Dago hemen zerbait, dena era berean bi gauza guzti horiek, ez? Eta utopia ere hori da, ez? Eguneroko lana da. Ez natu egiten eta egunero egiten duzu zerbait. Egun horretan ez dena behar bada heroikoa, ez? Baina egunero egiteak badu bere heroikotasuna, ez? Zuen sariak badu memoria historikoaren azpimarratze hori nolabait, arteak edo egiten dituzuen sari artistiko hauek nola lotzen dira memoria artistikoarekin? Nik uste dut, azteko lehen esan dudan bezala, Olaso dorreak baditu, dorrean badaude berak dorreak eraikuntza bezala arkitektonikoki eta historikoki duen balioa aparte, eta Bergarako dago, justo Bergarako erdigune historikoan, udalaren ondoan, gala bera egiten da Seminaizoan, antzinako zoragarri sarberritutako areto batean, antzinako seminarioan. Eta uste dut, 150 urte ingenieria eskola sortu zen lekuan. Beraz, balio historiko izugarria duen leku batean gaude egiten du lan egunero fundazioak, ezta? Eta era berean, Olaso dorrea barruan hainbat artelan daude, orain urteak daramatzagu denak inventariatu gabe ditugunak, eta inventariatzen ere garenak, dauka baita ere artxibo bat balio historiko handikoa, artxibo bat esan dokumentuena, artxibo horretan agertu ziren, esate baterako, duela ez horren beste, Jon Mirande gazte batek, Telesforo Monzon idatzetako gutunak, balio izan digutena datatzeko noiz hasi zen Jon Mirande euskara ikasten esate baterako, eta jakiteko, besteak beste, 8 urte baino zirela pasatu Jon Mirande euskara ikasten hasi zenetik aur besoetakoa idatzi zuen arte, ez? Harrigarria badirudi ere. Eta beraz, artea eta artearen historia dago adibidez Telesfororen anaia Isidroren gelak izan zirenetan, bigarren solairuan uste dut, mural bat, orain gogoratuko ez dudan artista batena, euskaldun garaikide, garmendekoa nahiko ezaguna, eta mural zoragarri bat, inoiz biztak egiten badu eta ikusentzule ikusiko dutena, adierazten duena horma bitan eginda dago, osorik beti goraino, eta agertzen dira eszena diferentea gau bat da. Eta orduan gaua da parterik handiena okupatzen duena, eta momentu baten dago baita akelarre bat ere, ez? Eta gauean izarra daude, eta da gau urdin bat, beltza izatera izten estena, baina urdin iluna, eta betean oso luminosoa dena, eta hainbat estena gertatzen dena gau horretan, ez? Jaia dago, sua dago, akelarra dago, eta mural zoragarri bat, ez? Beraz, hormetan ere, dorrearen beren hormetan, uztartuta dago historiarekin eta politikarekin artea, ez? Eta horregin ziren, Olaso dorren egin ziren baita ere euskal ilustrazioaren sorkuntzan edo gure ilustrazioen historia behar bada txiki, baina oso interesgarrian eta oso importantean egin ziren bileretako batzuk eta Peñafroideko kondearekin, eta da oso leku interesgarri bat zientziaren, historiaren eta jakina artearen ikuspuntutik, ez? Eta beraz, nik uste dut, ideiak onak direnean beti dirudite ezinbestekoak, ez? Klaro kurtu zaizuena, ze dirudi naturala zela, eta egunen batean norbait iritsiko zela helburu horretan, edo ideia horretan, ez? Baina horrek soilik esan nahi du ondo pentsatuta zeudela besterik ez. Eta inevitableak zirela dirudienean. Eta nik uste dut politika artea hau oso inevitablea zirudiela. Eta oso ondo pentsatuta zegoelako. Nik ez dudan ez pentsatu esan dezaket. Osongi. Bukatzen jungo gara pixkanaka. Nola dago sari hauen etorkizuna? Nola aurre ikusten duzu? Nik uste dut oso momentuz 6 saritu izan ditugu, 6 sari eman ditugu. Nik uste dut akasgabeak, alegia, benetan euskal utopikoak saritu ditugula. Esan duguna, arlo desberdinetakoak, hasi ginen ikastolen mugimenduan aitzindari izan zen Libe Goñirekin, Jose Luis Elkoro eta bere emaztea saritu genituen, Xabier Amuriza saritu genuen, 1000 esparrutan aportazio individual kapitala egin duen persona bat, lehen esan dudana, politika, poesia, musika, bertsolaritza,
eleberrigintza. Urren urtean Jose Mari Esparza saritu genuen, Txalapartako sortzailea, Altafaiako sortzailea, memoria historikoaren arloan hainbat liburu oso importanteak koordinatu eta egin dituena, idazlea ere bai, eta militantea mila gauzatan, ez? Eta persona bat, bai, sailka ezina era berean, ez? Eta horren beste ditugun bezala, eta iaz Amaia Zupiria saritu genuen, esaten duena denbora guztien gabiltza, esparru diferentetakoak kulturaren eta musikaren esparruan belaunaldi oso bat ere saritzeko modu bazena, era berean, ez? Mikel Araboa galdu genuen, izan zitekeen adibidez Benito Lertxundi ere bai, ez? Eta, bueno, Amaia Zupiria izan zen, eta urten saritu dugu Miguel Castells abokatua, besteak beste mila gauzaren artean Burgoseko prozesuan auziperatutakoen abokatu izan zena, eta legelari bat, bueno, referentziazkoa mila gauzatan, ez? Beraz, nik uste dut hasi baino ez garela egin, egia esan, eta gizon eta emakume fenomenalez inguratuta bizi garela. Pasatzen dena da, era horretako personak ez direla izaten euren buruaren propagandista oso onak, ez? Edo propaganda egitea gustatzen zaienak. Eta ez dute pentsatzen berezia direnei, beste batzuk ere gogoan dituzte, ez? Norbaiten gandik ikasi dute, eta eredu bat jarraitu dute humanoa dena, ez? Eta ez iruditzen horren besterako egun altxatza eta egiten dutena egitea. Eta horregatik uste dut besteak izan behar garela aitortza hori egiten dugunak, ez? Horretan akorratzen naiz, nik uste dut sari banaketan inork esan duen gauzari divertigarriena Jose Mari Esparzak esan zuela, zen berea, Tafaiako herritar batena zen. Jose Mariri deitu zitzaionean esateko Bergarako alkateak, esateko saritua zela. Hasieran ez zuen ulertzen iaia, berak zergatik berak, ez? Askori gertatzen zaiena, ez denei gertatzen zaiena. Izan ziteken beste donor, ez? Miguel Castellsek esaten zuen, ez hemen jende asko falta da, badakit ez dela posible, baina onartzen saria soilik haien izenean onartzen baldin badut, ez? Eta Euskal Presoak defenditu dituzten abokatuen izenean. Baina Jose Marik ere gauza berbera esaten zuen, behar bat igual esageratuago. Hasieran pentsatu zuen baita eguko egitea inkusari ere esaten zuen, ez? Areketa zentzu askorekin Tafaiako herritar batek esan zion arte, a ver, Jose Mari, no te hagas el humilde, que no eres tan importante. Pues orduan, eta bizka mentalidade hori daukate askotan gure sarituek, ez? Onartzen dutela sari hau, badakitelako sari hau onartzen dutenean, eta haiei buruz hitz egiten denean, hitz egingo dela baita ere defenditu dituzten kausei buruz, eta parte izan diren mugimendui buruz, eta sinesten duten gauzei buruz hitz egingo dela, eta zentzurdan onartzen dituzte. Eta horregatik guk eman behar diegu saria zeurek, ez dute inoiz euren buruaren propaganda egin, ez dut horretan sinesten. Eta orduan besteok haiengan sinesten dugunak egin behar dugu propaganda lan hau, gure bihotz guztiarekin, eta nik neuk plazera handiz egia zen urtero. Bukatzeko, azkeneko galdera. Zergatik da garrantzitsua Monzon Ganuza Euskal Utopikoen saria bezalako horrelako ekimenak mantentzea eta hemen izatea? Geure burua nik matzeko nik esango nuke, ez? Eta apur bat nire ustez bajutsu dagoen momentu honetan herriari ahal dugun neurrian, eta ahal dugun neurria ez da izango behar bada gehiagi, baina izango da zerbait, ez? Izango da zerbait. Bultzada apur bat emateko, ez? Eta geure burua egiten ez ditugun gauza asko egiteko. Elkarrekin egon, konpainia honean, konpainia noblean, elkar animatu, elkar aitortu, eskerrak emateak hon egiten du, ez? Gauza oso polita da, justiziazkoa da, gainera, ez? Egia da, justiziazkoa da, importantea da, hon egiten du. Eta lehen esan duguna, esapurra konpensatzen dugu ere buruaz dagun, jendeak orokorrean, eta nik uste dut Euskalduna partikularki, dugu joera entzuten ez dugun ahots batek gure baitatik, bakarrezketa batek, askotan oso gauza itxusiak esaten dizkigu, eta oso gogorra da gurekin, eta gogorregia, ez? Eta askotan ez dugu gure buruare hitz egiten lagun bat hitz egingo genioken bezala. Eta lagun bati hitz egingo genioken bezala hitz egin behar dugu gure buruari ere, besteak beste euskaraz jendea laguna esaten delako, ez? Beste hizkuntza batzuetan ez da horrela gertatzen, baina Euskal Herrian bildu daitezke manifestazio batean 5.000 lagun. Ez du esan nahi 5.000 lagun, esan nahi du 5.000 lagun, ez? Esan nahi du laguna garela, elkarren laguna garela, eta beraz euskarak berak deitzen gaitu elkarren lagunak izatera, ez? Eta laguntasunezko sari honek ematean nik uste dut lagundu egiten digula.
Mi esker gure etortzeagatik, Zuei, mi esker egiten gonbidatzeagatik. duzuen lanagatik baita ere. Eskerrik Ez asko. dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi duzun, edo... Ez, gonbidatu nahi ditut, normalean sari banaketa ekitaldi irekia izaten da, beraz, oraindik goiz da, baina datorren urtean ere martxoan egiten dugu ekitaldia Bergaran, zoragarri bada, eta bisita bat egiteko, ezagutzen duenak badaki, asko ezagutzen ez duenak berala ikusiko du, eta historia apasionante dauka gainera, eta bertan herrian bertan seminaizoan egiten da, oso gala polita izaten da, eta musika apur batekin, eta gero luntza goten da, beraz datorren urtean gonbidatuta zaudetela. Mi esker gonbidapenagatik. Zuei, Mi esker etortzeagatik asko. eta hurrengora arte. nahi duzuen arte. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eu zen. Gaur giro eguzkitsua nagusituko da eta tenperaturak gora egingo du. Goizeko lehen orduetan behe-lainoa sortuko da zenbait bailaretan eta tarteka hodei multzoak agertuko dira. Hala ere, goizean desagertzen joango dira eta gainerako orduetan eguzkitsu egongo da lurralde osoan. Temperatura maksimoek gora egingo dute eta 17-18 bueltan mugituko dira. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da. Goizean hegoaldekoa nagusituko da eta arratsaldean iparraldekoa. Ostiral arratsaldean eguraldia goitik bera aldatuko da. Egunaren lehen partean hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, hodeiak eta ostarteak egongo dira eta temperatura epelekin jarraituko dugu, behe-lainoarekin lehen orduetan. Arratsaldean aldiz, haizea ipar-mendebaldera aldatuko da eta zakartu egingo da. Temperatura jaisten hasiko da eta zaparradak egingo ditu, batez ere Kantauri isurialdean, baina gauean denera zabalduko dira. Kaixo eta ongi etorri gurera, Jon, zer moduz? Mil esker honitz, gonbidatzeagatik. Gaurkoan, etorri zera Bizai taldearen izenean pixka bat. Hoi da. Zer daukazu kontatzeko taldearen izenean? Bueno, Bizai hirukidez osatutako talde nahiko berria da. Ni Jon, abeslaria eta gitarra, Unai Urroz bateria eta Joseba Aleman basuakin, denak baztan malerreka ingurukoak. Ez dut bakarrik baztan errango bertzaz Urroz asertuko zait. Eta ontakoan, pues, bueno, heldu gara pixka bat atragin nuen diska ganden udan, hemen naiz izenekoa, gure lehenbizko diska. Eta pixketa orkestera, eta hortan gaude, kontzertuak ematen, eta bar, bai. Nola sortu zen taldean, nondikan edo nola elkartu zineten hirurok? Bueno, ni Urroz ezagutzen duen aurreko taldetik. Ni lehenago Pleurako partaidea nintzen, eta, bueno, Pleura azkenean bukatu egin zen, ikusten genuen zikloa aldaketa bat egon bertzela edo zikloa amaiera bat egon bertzela. Eta Urrozeketanik behar batetik sortutako talde bat da. Urrozeketanik argi ginuen musikan jarraituko genuela eta bertze proiektu batean hasiko ginela, beti ongi moldatu gara eta elkarrekin egin nahi genuela hori. Eta hoixen, behar batetik hasi nintzen abesten ere bai, azkenean bastan arraspo egite da, baina persona arras gutxi bizi gara, orduen izan bar gara gure artean daiko autosuficienteak, ez? Talde bat aintzina eta tratzeko. Eta hortik Josebari proposatu nion, hasi ginen grabatzen, konposatzen, eta hementxe, gaur arte. Izena, nondi dator? Edo zesan nahi du? Bizai aurpegi erran nahi du, aurpegi, ez dakit nola adirazi. Aurpegi baino gehiago, aurpegi metaforiko bat, ez? Batek proposatu ziten izena, eta bueno, Pleurakin ikasi genuen izenaren garrantzia, gehien bat Pleura jartzen zenuelako YouTubeen eta birikak agertzen zirelako, ez? Horren marketing aldetik ez ginen sobera asmatu, eta bueno, ontakoan ere bai, saiatu ginen kontutan edukitzen hori. Eta, bueno, pues azkenean badakizu ideiak bota, lagunei galdetu eta Bizai gustoko izan ginuen, bere garaian. Gustora zaudete izenarekin, Bai, talde asko ibiltzen dira zalantzetan. Ez, ni konten, egirran konten, bai. Nola eskribatuko zenuke gaur egun Bizaiek daukan soinua?
Bueno, uste dut rockaren baitan ibiltzen garela, elkarrizketa batean erran duen zela 2025ko roka, orai erran marko dut 2026ko roka dela, baina bai, rockaren baitan ibiltzen gara hor, bueltaka, gogorrago edo motelago, baina hortik. Musikal erreferenteren bat aipatu beharko zenu taldearekiko, edo bueno, zurekiko nahi baldin baduzu baita ere. Boa, zaila, hau nitz. Bira, ni hasi ginelaik konposatzen diska, nik patu nuen ere buruari limitazio moduko bat, zela saiatzea alik eta gitarra riff edo melodia errepikakor gutxien egiten banatzeko pleuratik, gehien bat bertze talde bat eta bertze soinu bat bilatu nahi genuelako. Eta influentziak, 80 markadako taldeak, bueno, denak, gehien bat 70 eta 80 urteko hamarkadetako taldeak, ez, adibidez The Cure, gero ere bai Kate Bush bezalako taldeak ez dutela inbertzek usteko rockakin, New Wave-eko talde horiek, eta bueno, saiatu gara sortzen rock experimental edo atmosferiko moduko bat, melodia poperoekin, gehien bat nire ahotsak ez duelako gehiago ematen, eta ezagutu behar ditugulako zeintzuk diren gure limitazioak, eta horren baitan ibiltzen gara. Diskoari buruz hitz egiten, ikusten dut hemen ekarri duzula. Bai. Diskoa nundi sortzen da? Diskoa sortzen da, komentatu dizuten bezala, behar batetik ni beti sinetsi dut disko formatu hortan, eta nire taldekideak uste dut ados daudela nirekin, uste dut. Gehien bat, uste dutelako abestiak disko batean sortzen dutelako bertzen hortasun bat, ez? Abesti batekin hau nitzetan ezin duzu kontatu disko batekin kontatzen alduzuna. Eta hoixen, hemen naiz, azkenean izenburua da hemen gaudelako, aurkezpen bat delako, eta aldaketa prozesu batean eman den disko bat delako, eta hoiei gara kontatzen diskan pixka bat. Eta zein izan da prozesua, diskonen sortze prozesua nolako izan da? Abesti gehienak hasi ditut nik nire etxean, bakarrik, nire gitarrakin, eta gero lokaleragan, ideak erakutsi, Urrozek eta Josebak filtroa pasa, beharrezkoa dela ere bai, eta denen artean saiatu bilatzen diskaren nortasuna edo bisaien soinua, ez? Bai. Jasotzen duzu inspirazioa, zer izan daiteke inspirazio iturri? Galdera zaila, badago abesti bat, gustatzen zaitena pile bat, eta saiatzen naizela hortik aldentzen ere bai, dela Viva Belgradon abesti bat, uste dut dela, ez dakit nola hartzen duen, Cancionero de la Mina, bueno, azkeneko diskakoa ez dakit ze de la Mina, ez, eta hartzen du... Ranchera de la Mina. Ranchera de la Mina, eta komentatzen du nola jausten den a los suburbios, eta saiatu behar den hortik atratzen, eta abesti hauek batzutan minetik sortzen direla, eta konpentsatzen duen, ez? Orduen, bueno, ni saiatzen naiz, edo saiatzen nahi naiz, ez sortzea beti minetik, baina hori da minetik beti erresago sortzen dituztela eta ditugula kantak. Aigara lantzen hori, gure osasunagatik. Eta min alde batera utzita, orduan zein izan daiteke arrazoia? Zerbait kontatzeko beharra, batzutan hitzekin edo zure egunerokotasunean zailak, adierazteko zailak diren gauzak musika bitartez nire kasuan erresago ematen dira, eta, bueno, bai, hoixen. Badago diskoan zehar ardatz bat hartzen duen gai bat, edo gehiago lantzen den gairen bat, edo... Bueno, azkenean diska oinarritzen da etapa desberdinetan, eta hau lagun batek lagundu ziten, Ander Berasategik, bera ikasi du zineko gioia eta bar, eta nik kontatzen nion zer kontatu nahi nuen, eta erten ziten, esto es el viaje del héroe. Hau da el viaje del héroe, uste dut ez dakize Campbellena. Beti erten dut dela Carl Gustav Jungena, baina hori da zinera eraman duena, eta oniken ez dut izena ikasi. Uste dut dela Joseph Campbell, ez nago seguro. Eta berak erten du nola hasten zaren bidai bat, eta atratzen zara bidai hortan, eta jautsi behar duzun zure infernutara, zure burua ezagutzeko, eta ezagutzen duzunean bidaia ziklikoa da, baina hasten duzun punto berdinean zu ez zara berdina, eta bar. Eta pixket hori kontatzen dugu da prozesu bat, non aurreko taldea bukatzen da,
pertsonalki etapa bat bukatzen dugu bertze arlo handitzengatik, eta nola etapa hori pasten da etapa desberdinetatik gaur garena arte, eta gaur garen hortan berriz bueltatzen gara hasierara, baina bertze ikuspuntu batetik. Bai, hau badakizu, abestiak sortzen doa zeinean, hasten zara saiatzen, etzen hasieratik idea, baina bueno. Saiatzen zara marko bat egiten eta... Gero bukaeran sortu genuen olako mundu bat, saiatu ginen bideoklip batzuekin ere bai hau irudikatzen, eta... Guziet, badezuela 3 kantuen film labur moduko bat, edo Bai, horrelako hori da. zerbait, ez? Hori nondik sortzen da ideia hori? Pues hori niren lehengusuakin berako bestetan, beti bezala, alkola medio, olako ideak, eta kontatu behar dugu hau, baina bideoklip batekin ez da nahiko, inbarkotugu bi ez du zentzu onditzik, ingotugu 3. Eta azkenean, sartu ginen olako marroi moduko batean, baina egerran disfrutatu ginuen pile bat, bai. Zer aldatu da Bizai hasten den momentutik, edo grabaketak edo kantuak sortzen hasten diren momentutik orain arte? Saiatu gara aldatzea ahalik eta gutxien. Hau da, gure helburua beti saiatzen gara eta saiatzen gara honit solasten taldekideen artean beti ensaiotan, eta argi dugu saiatzen gara helburua izatea, ensaioa hastea beti ostiraletan kafean eta bukatzea afarian. Saiatzen gara hori izatea taldearen rutinaren parte, gehien bat mantentzeko ilusio hori eta mantentzeko gogo horiek. Baditugu ilusio pile bat, baditugu amets pila bat, eta nahi dugu nahi dugu... talde txiki guziek bezala, ez? Baina saiatzen gara familia hori mantentzen eta familia hori indartzen. Uste dugulako garrantzitsua dela. Hitz egiten jotzeaz eta kontzertuak emateaz, nola bizitzen zuek orain disko aurkeztuta eta argitaratuta, kontzertuak ematearena zuzenekoan jotzea nola bizitzen duzue? Neri pertsonalki pila bat gustatzen zait, eta uste dut nire taldekidei ere bai. Eta arras berezia da, azkenean batzutan Bizkaiako herri batera eta ikustea zure abestiak abesten duela jendeak, edo horrelako sorpresak politak dira, ez? Eta beti gogoz eta ilusioz, eta beti jotzeko pres, osake badakizue. Duela aste bete edo pare bat aste izan genuen beste taldekide bat hemen, eta galdetu nion galdera berbera. Badauden ere ustez, diskotik edo grabaketetatik zuzenekora, bi talde mota, batzuk moldaketak egiten dituzte, beste batzuk fidelak dira diskora. Zuek ze talde zerate? Bueno, saiatzen gara erdibideko zerbait izaten. Azkenean uste dut diska eta zuzena naiz eta besti berdinak izan, beti ez da hizkuntza bera, ez? Edo, bai, hizkuntza uste dut hitz aproposa dela, kasu honetan. Eta, saiatzen gara moldaketa batzuk egiten, saiatzen gara eramaten diska hori zuzenerako, gehien bat zuzenean diska alik eta modu duinenean edo defenditzeko, baina beti kontutan edukita zer grabatu dugun. Baina, eske ez da kontestu berdina. Orduen ulertzen dugu aldaketa batzuk eman behar direla. Kontzertuetan, diskoko kantuak soilik jotzen dituzue, berriren bat, bertsioren bat ere sartzen duzue edo? Orai berian jotzen ditugu diskakoak eta egiten dugu pleurakin baginuen abesti baten bertsio bat. Hoi da, eta momentuz hortzen, bai. Ze konparaketa egiten duzu, aipatzen zenuen zuzeneko asko gustatzen zaizula, zer dauka zuzenekoak estudioko grabaketak edo izan ez dezakeena, edo zer dauka konparatzeko? Nik uste dut zuzena iso dinamikoagoa eta zuzenagoa dela, ez? Estudioak badauka obsesio punto hoi edo detaile punto hoi, zuzenak ez duena. Neri haunditz gustatzen zaitere bai, sorkuntza prozesuan, estudioan pile bat ikasten da. Eta neri haunditz gustatzen zait estudioan sartzea, orduak pastea eta sartzea bukle hortan, eta orduek nahiko bixi pasten zaizkit egierran. Desberdintasun nagusia, nik uste obsesioa izan daitekela hitza kasu honetan. Kontzertuei begira, pasatako kontzertuei begira, badago kontzerturen bat edo kontzerturen batean gertatutako anekdotaren bat edo oroitzapen bereziren bat gogoratzen duzuena? Momentuz nahiko formal ibili gara, ez? Du holako anekdota... Ez, eman ditugu kontzertu batzuk eta batzuk bertzeak baino bereziago beti, ez? Horitzen naiz Donezte baino genuela eta azkenean etxean jotzea beti berezia da, bazen jende pile bat.
Baina, bueno, ere bai oroitzen naiz Isorretako gaztetxean, ginela Bizkaiara eta jendea abestiak abesten, gero beraiekin bestaz, eta bueno, jende ezagutze hoi da politen da niretzat, ez? Gatea Euskal Herriko tokitara, ezagutzea Euskal Herria, Euskal Herriko jendea, euskalki desberdinak, ez dakit aniztasun hori, nik pile bat maite dut, eta bai, musikaren bitartez lortzen dut alde hortatik. Zer espero duzu publikoak sentitzea zuen kontzertuetan, adibidez, Bizkaiko gaztetxe batera zoaztenean? Saiatzea beti rock kontzertu bat izaten, rock zuzeneko kontzertu bat, baina uste dut nahiko emozionala dela ere bai. Emozionalki zerbait sortzea ikusleari. Emozioa, tristura, ilusioa, zerbait sortzea. Bai, hori da gure helburu nagusia, beti izan da. Kontzertu buruz hitz egiten, datorren kontzertuak errezonago martxoaren 28an. Hori da. Duzue, totemen burutikekin. Bai. Nola aurre ikusten duzu egun hori? Ilusioz, burutikekoak lagun ditut aspaldi, eta beti lagunekin jotzea beresia da, beresia izango da, gainera Iruñean uste dut lehenbizko aldiz joko dugula. Orduen gogoz, gero Bilbon dugu apirilak 4ean ere bai, eta ere bai, bueno, Euskal Herriko bi hiriburutan jotzea beti polita da, ez? Zer suposatzen du zuentzako kasu honetan Iruñean totemen jotzen duzue? Horrelako areto batean izenez behintzat nahiko goraipatua dena, zuentzako bada zerbait berezia edo beste edozein kontzertu bezala hartzen duzue? Bada berezia totemen kasuan hau izango zen nire laugarren kontzertua totemen, orduan, bueno, ja nahiko familiarizatua ez, eta Urrozena uste dut ere bai, Josebana bigarrena uste dut. Eta, bueno, ja etxe badiot, badu niretzat berezitasun bat areto horrek. Gainera, bueno, ezagutzen ditut jabeak eta harreman ona daukat beraiekin, eta ilusioz, kontzertu berezia da, gehien bat, desientetan jo dugulako hor, eta etxean sentitzen garelako, gehien bat. Zuek etxean sentituko zerate, burutikekoak imaginatzen dut baita ere, hemen Gu baino gehiago, espero dut. Zer espero duzue biak elkarrekin Iruñean totemen jotzeaz? Zer espero dugu? Uste dut jendea hurbilduko dela, uste dut jendeak gozatuko duela, uste dut jende haunitzek gu ezagutzeko aukera izango duela, azkenean burutik etxean jotzen du, eta gure alde dago, ez? Burutiken jarraitzaileak gu ezagutzeko aukera izango dute, espero dut maila ematea edo gustoko izatea. Eta berezia gehien bat, kontzertu polita izango da, sorpresak egonen dire, eta lagunekin jotzea beti polita da, ez? Justo galdetu behar nizun. Ez dakit aurreratu dezakezun, sorpresak, ze sorpresa izango ditugu? Ez dakit, suposatzen dut zerbait joko dutela gurekin, ez? Burutikekoak, bertzenaz gero besta ez da berdina izango. Claro. Imagina. Ez dakit, suposatzen dut guk ere bai zerbait ingo dugula elkarrekin. Bai, ez dakit, ilusioz, beti lagunak eta inoiz ez dugu talde bat izan elkarrekin eta holako aukeretan, badu xarma berezi bat, ez, kasu honetan. Nola ikusten duzu gaur egun Nafarroako Euskal Herriko euskal musikaren panorama? Uste dut, badirela talde interesgarri pile bat, bizi gara momentu batean non euskaraz, Euskal Herrian edozein estilo entzun dezakezun, eta uste dut hori duela 10 urte ez zela posible. Eta, uste dut, ematen du haunitzetan ez garela inbertze badiren taldeak, baina haunitz gara eta uste dut arras anitza eta interesgarria dela baden proposamena. Zaila da talde berri batek bere lekua hartzea? Uste dut baietz, gehien bat musika haunitz badelako eta musika haunitz atratzen delako. Eta gainera gaur egun disko bat ateratze hortan, segiduan zure diskoa zarkitutzat sumatzen delako, ez? Uste dut ere bai, irrati handien jarrera izan daitekela, eta dudik gabe gaur egun bizi dugun bizia doan abiadurak ere bai izan dezakeela, ez, ardura kasu hortan. Baina, uste dut zaila dela pauso hori ematea. Pauso burua atratzen duzun momentu hortan, gauzak egonkortzen dire. Gehien bat, uste dut zaila dela lehenbizko disko batekin burua atratzea. Uste dut, azkenean daudela, ez dakit euskaraz nola dirazi, una carrera de fondo, ez?
Eta hortaz, lehenago aipatu dizut, hain garrantzitsua ikusten dugula hor txireletan, ensaioa hastea kafean eta bukatzea afarian. Ez duelako hainbertze garrantzirik. Badu garrantzia, baina ezin du izan faktore bat taldea aurrera eramateko. Taldea aurrera eramatea izan behar da gure ilusioa, gure harremana eta zerbait kontatzeko gogoa, uste dut. Aipatzen zenuen irratia handiena eta egia da gaur modan jartzen ari direla, batez ere Euskal Herrian kontzertu handiak eta Navarra Arena bek bezalako aretoak. Zein da zuen iritzia horrelako kontzertu egiko, badakit polarizazio handia dagoela, jendeak babesten ditu euskararen aldeko, euskal kulturaren aldeko leku direla, beste batzuek esaten dute ez direla komenigarriak, zein da zuen iritzia? Neri ez zait gaizki duritzen, aitu nion behin, ez dakit nortzen, uste dut Iker Gurrutxaga zela, baina ez nago ziur, eta kantari batek komentatu zuen euskara futbol zelaietara eramatea ongi zagoela, baina ez genuela atzen du behar euskara beti, euskararen hortasuna izan dela herriko plazan pilotan aitzia. Eta, bueno, uste dut, guai dagoela estadioetan jotzea olako taldeek gehien bat betetzen dutelako eta badautelako jarraitzaile kopuru bat non olako espazio bat bete dezaketen eta euskararen dako onuragarria izan daitekeen. Iago badagoela, ez dut ulertzen sobera ongi nola jotzen duzun Navarrarena batean, eta hurrengo astean duzun gaztetxe batean. Zein da zure tokia? Haunitzetan talde txikiek bertzenaz aukera horiek galtzen dituztelako, ez? Ez dut ulertzen San Mames batean, ez dut errango San Mames, bertzaz maten duzetaken inguruen nahi zela, Navarrarena batean zure sarrera kostatzea 40 euro eta 3 edo 6 hilabete barru gaztetxe batean jotzea debalde. Uste dut ez daukala zentzu haunitzik. Zein nahiko zenuke izatea zuen lekua, futbol aretoetan edo herriko plazako pilotalekuan? Beti nahi ditut mantendu herriko plazak. Niri gustatzen zaizkit pile bat gaztetxeak, txikiak, baina noiz behinka futbol zelai bat, ez dago gaizki, oze. Bueno, sarreraren arabera, Sarreraren arabera, klaro baiet. Gaur egun badago Euskal estenan, aipatzen zenituen buzune referenteak, asko Euskal Herritik kanpokoak, egon daiteke Euskal estenan Navarrarena bat edo gaztetxe bat betetzen duen talde bat zuen erreferente izan daitekeena? Ez dakit, egierran saiatzen naiz ere bai haunitzetan aldentzen euskal musikatik, referentzia aldetik, naiz eta beti entzuten duten, baina uste dut hain gutxi garela batzutan sortzen direla modak eta sortzen direla estilo konkretu batzuk Euskal Herrian modan daudenak edo funtzionatzen dutenak eta haunitzetan saiatzen naiz hortik aldentzen, baina sortzaile prozesu horrengatik. Egierran Euskal Herrian momentu hoketan nire referente nagusienak pilotalekuetan jotzen dute edo haitzen dire, egierran. Baina admiratzen ditut haunitzere bai, futbol zelaieko taldeak. Zer mirazten duzu bakoitzetik gehien? Normal, osea, kasu honetan musika zain nahi solasten, Naiz eta ez izan nire estiloa haunitzetan edo, bueno, azkenean musikaria gara eta badire taldeak naiz eta ez gustatu edo iduritu komertzialagoak diren arrasongi dago egina beraiek proposatzen dutena eta lan haunitz badago gibelean eta miresteko zerbait da, nik gabe. Zeintzu dira orain, bisaien planak, 28an Burutikekin Iruñean, Totemen, apirilaren 4ean Bilbon aipatu duzu, nun jotzen duzu Bilbon? Antzokiren batean, ez nago ziur, ez nago ziur, sare sozialetan jarriko dugu hurrengo gunetan. Jotzea, alik eta gehien, musika gehiago sortzen nahi gara, laizter atrako ditu sorpresa batzuk, badituguna pres. Eta hoixen, gogoa unitzez jarraitzeko sortzen eta jarraitzeko jotzen. Hori, aipatu behar nizun zerbait, berria aipatzen duzun hori, ez dakit aurreratu daitekeen, noizko zer izan daiteke... Ez naiz hau sartzen oraindik aurreratzea, ez du nire burua presionatu nahi eta nire taldekideena ere ez dela hemen defendatzeko. Nola irudikatzen duzu bisai hemendikan 2 urtera, 3 urtera, 5 urtera? Ensaioa kafea hasten eta farian bukatzen. Eta kontzertuak nun? Gaztetxetan, ez? Pilotalekuetan erran dugu. Ez dut uste bukatuko dugunik guk, edo ez nuke nahiko ere ez.
nabarrarena bat, noizbehinka bat, bueno, zerbait beresia baldin bada, baina, bueno, eta hala bukatzen badugu, segitzea izaten nortasun hori etxeko guzta indartzen, etxekoak kontutan hartzen, kasu honetan, disko honetan, gu bastan Malerrekako Baiarakoak gara, beran grabatu dugu, bideoklipak nire lengusuak egin ditu, portada herriko batek egin du, eta saiatzen gara hori pile bat zaintzen. Eta beraiek, gure lagunek, musikariek zerbait behar dutenean gu hor egonen gara, eta saiatuko gara hor egoten, gehien bat sinesten dugulako hau haunitz hortan. Gure zonaldean egiten da festibat, Pizanloi deitzen dena, eta bueno, hor badago kolektibo bat, orai aigaren hasten eta beti solasten da hortaz, ez? Pizanloi mentality, etxeko guzta guk egingo dugu, gure artean gai gara gauzak egiteko. Eta, bueno, saretze hori uste dut beti garrantzitsua izango dela eta nahiko nuke hemendik 10 urtera hori mantendu. Saiatuko gara hortan, bederen. Aipatzen zenela etxeko guzta eta portada ez dakit erakutsi nahi duzun orain ikusi dutela. Bai, dudik gabe. Ikaragarri polita da, portada. Bai, ez dakit nora erakutsi. Edozein kamerari erakutsi. Vale. Bueno, Juan Angel Perotxenak egin du, Malmo Estudiokoak, Kriston Makina. Eta egerran Arraskonten berak ere bai laguntzen digu beti pile bat gure musikari nortasun bat ematen irudi arloan. Eta, bueno, nik beti hartzen diot, Perotxo egin nahi duzuna. Osea, egin nahi duzuna, nik bidaltzen dizkiogu abestiak, eta horren arabera berak sortzen du zerbait, eta kasu honetan portada erakutsi zigun, eta hortik abiatu zen bideoklipen idea eta bar. Beraz, bera ere bai da lan honen parte garrantzitsu bat. Aipatu baino lehen galdetu nahi nizun, diskoan baduzue kolaborazio bat, Idoia Surmendirekin, kategoriako kolaborazioa, eta baita ere, bertsionatzen duzue Rupert Dorigaren kantu ezagunaena ez bada, ezagunenetariko bat, badirela nahiko bi personaje gaur egun ezagunak Euskal Herrian. Ez dakit etorkizuneko proiektuetan jarraituko dezuen horrelako kolaborazio edo bertsioak egiten, edo planik bat dezuen, zerbait irudikatzen dezuen, ez dakit dagoeneko landuta dezuenean, edo etorri daitezkenetan. Bueno, gutxi barru atrako dugu bertze kolaborazio bat, ilusio honitz ditena, bereziki. Eta azkenean, niretzat kolaborazioak honitzetan bilatu baino gehiago, abestiak eskatzen du. Edo abestiari zerbait eman dezake, bertze artistak zerbait aportatu baldin badezake, hor duen da aukera, ez? Kasu honetan Idoia ezagutu nuen behin Donostin, poteo batean, Kriston tipa iduritu zitzaiten, egon ginen denbora honitz solasten. Eta ordutik 2 urte edo 3 urte pasa ziren, abestia merezi duena kasu honetan egina zegoen eta nik irudikatzen duen bere ahotsa. Bidali nion abestia, gustatu zitzaion, etorri zen estudiora eta erran genion, ez? Kasu honetan Mikel eta nik egintzazu nahi duzuna. Jo zuen pianoa gainetik eta eman zion bertze ikuspuntu bat, eta batzutan dire abestiak igual talde bezala ezin dituzula bukatutzat eman eta bertze artista baten ikuspuntu horrek ematen diola behar duen engranajea edo. Bai, edo bai, azkeneko borobiltasun hori, ez? Bai. Bukatzeko Jon, azkeneko galdera, martxoaren 28an hemen totemen kontzertura juteko zalantzan dagoen norbaiti, zer esango zenioke, gonbidatzeko, etortzeko? Dena emango dugula, beti bezala, emozioz jokatuko dugula, beti bezala, eta giro ona egonen dela. Eta uste dut, adibide nabarmena izango dela, euskal musika pilota hortan, oiniken badirela hortan zaleak, eta arras berezi izango dela, egon den direla bi talde betitik lagunak izan direnak eszenatokia konpartitzen, eta hori uste dut beti berezia dela, ez? Bai. Mi esker etortzeagatik gurera, Jon. Plazer bat. Animo kontzertuarekin eta prestakuntzekin, eta hurrengo batean espero zaituztegu. Hoixen, mil esker honitz. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.